Brunok eskolatik etxera etorri zen, eskailerak igo eta zuzenean bere gelara joan zen. Bruno iristean, Maria etxeko neskamea ikusi zuen bere gauzak maletetan gordetzen. Eta Brunori ez zaio gustatzen bere gauzetan ibiltzea. Orduan, Mariarekin hitz egin eta Mariak ez zion esaten zergatik ari zen arropa gordetzen. Amak etorri zen eta Brunorekin hitz egin zuen etxe aldatuko zirela. Polonera iritsi ziren eta Auschwitzen finkatu ziren. Brunok triste zegoen bere hiru lagun ez zituelako berriro ikusiko, eta han ez zituelako beste neskamutiekin harremana izango, bakarrik bere ahizparekin. Aspertzen ari zenez, soka batekin eta kotxeko gurpil batekin zinbulu-zanbulu bat egin zuen, eta han pasatzen zuen arratsalde osoak, ez zuelako beste gauza bat egiteko. Arratsalde bat, Brunok aspertzen ari zela, esploratzera atera zen bere gelako leihotik pista handi bat baso batekin inguratuta ikusi zuenez gero. Korrika joan zen hegazkin bat bezala zuhaitzen artean. Harresi handi batekin topatu zen Bruno eta haren barruan mutilburu soil txiki bat zegoen eseria. Mutilak Samuel deitzen zen eta han lan egiten zuen. Brunorekin hizketan ari zenean gauza harrigarriak gertatzen ziren. Samuel pijama marradunaz janzten zen. Judutarra zenez, soldaduentzako lan astunak egiten zituen. Bere aita erloju denda batean lan egiten zuen hil egin arte. Batzuetan, Brunorekin liskarrak izan ezkero, beti lagun minak izan ziren Samuel Brunori abentura batera gonbidatu zuen arte.